Bueno, bagoaz aurrera, aurreko bideoan utzi genduen azaldu barik longitudea, honetan batez ere hori da ikusiko duguna. Aurrekoan esaten genduen latitudea zala distantzia bat. Beraz, longitudea ere izango da distantzia bat. Aurrekoan esaten genduen latitudea zala distantzia bat, 0 paralelo honetatik, hau da, ekuadorretik, edozein puntura zegoen distantzia. Longitudearen kasuan, hartu behar duguna, da beste marra bat oinarri, eta izango da 0 meridianoa, edo baita ere deituta Greenwich meridiano. Bale, orduan, ze distantzia izango da longitudea? 0 meridiano horretatik edozein puntura dagoen distantzia. Niko dugu puntu batzuk, ikusteko. Edozein puntura, zuke hartu alduzu, nahi duzun puntua. Eta lehen gauza behiratu behar duguna, da puntu hori non dago. 0 meridianotik mendebaldera, gogoratzen zarete mendebaldea, edo 0 meridianotik ekialdera. Hori da lehen gauza. Puntu hau dago mendebaldera, bai? Puntu hau dago mendebaldera, bai? Orduan, bi kasu horietan, lehen gauza epini beharko genukena zen, longitudea dela mendebaldera. Bai? Bigarren gauza. Mendebalde zenbat? Gogoratu graduetan nortzen duela. Galdetzen gaude. Ze distantzia dago? Hemendik, gogoratu da 0 gradu. Hemen behan dukazue. Bueno, ez dukazue, baina 0 izango zen. Hortik, ona. Zema dago zati honetan? Zema gradu daude? Hau da, zema dago hemendik ona? Zatzen gozu, hemen ez dago reglarik. Bueno, hemen ez badago, baina behan dago. Berdin dagotea behan edo goia. Zago, 0 da, hau 0 da. Hau, hogei da, hau, hogei da. Eta horrela joan zaite, hau da 40, hau da 40. Regla berdina da. Beraz, puntutxo hau, gutxi gora bera egingo dugu, izango zen, hemendik gaude igual, ez da? Orduan, hau da 60. Hau da 80, erdia, 70. 0tik 70 ere joan gara mendebaldera, berez? Mendebalde, 70. Puntu hau, bardin, zema joan gara hemendik ona. Kasu honetan, bia daude berdin. Ematen du, ez da? Hau izango zen, mendebalde, 70. Ona, kasu honetan da, hemendik ona dagoen distantzia. Zema gradu? Hau bada 0, gaten gara taka, gutxi gora bera, 100, botako dugu. Hor, 100 bada, 100, mendebalde, parkatu, mendebaldea ez, hemen dago, ez da? 0tik ekialdera etorri da. Puntu hau, zango zen, eki. Ekialde zenbat esan dugu, 100. Puntu hau, zenbat egin dugu 0tik ekialderantza, 0, gehi, berrogei, gutxi gora bera, hau ez da? 140, kasu honetan izango zen, 140. Eta baita ere izango zen, ekialdera. Bai? Oso no. Guazen beste mapatxo batean, antzeko da baina, ikusteko ere kasu bat. Hemen ere bardin gaude. Zein da guk hartzen dugun 0, hemen dugu, ez da? 0, hau da, oinarria. Hau da, 0 meridiano edo Greenwicheko meridiano. Orduan, punto bat, Reno, Ipar Amerikakoa, bale. Zein da bere longitudea? Prinsipioz, mendebaldera joan gara, ez da? Txegaitik, mendik ona joan garelako, ez da? Bale, zema joan gara? Hori bazan 0, gehi, berrogei, tararara, gutxi gora bera, 120. Orduan, bere latitude izango zen, mendebalde, 100 eta
hogei. Beste puntu bat egingo dugu, demagun hauxe, orduan hemen puntu hau jakiteko zer egiten dugu. Zenbat joan gara hemendik hona, eta gogoratu ekialdera joan garela, ezta? Hemen dugu ekialdea. Orduan hau bada 0, hau da gutxi gora bera, 60 edo 70 egongo ditu, ez? 70, kasu honetan ekialdea izango zen, ez? Ekialde 60. Bale, bueno, orain, bizkatxo bat 3 minututan nahastu egiteko. Badakigu zer den latitudea, eta badakigu zer den longitudea. Bale? Orduan, bueltatzen gara mapa honetara. Eta hau izango zen ja borobiltzeko. Hartzen dugu puntu bat. Hartuko dugu, por ejemplo, hauxe, itxaso hori. Imaginatu irla badagoela. Eta nik esaten dizuet, toki horretara joateko, nora joan behar gara. Orduan eman behar duzue. Bi koordina, beti koordenada dira bi, latitude eta longitude. Orduan, zein da bere latitudea? Handik ezin badugu esan dugu. Non dago, ipar edo ego? Ipar, bale, bai. Bale, bigarren gauza gogoratzen zareten, zan, ze distantzia dagoen. Ekuadorretik, zerotik, hemendik, horra. Zema dago hemendik hona? Non dago regla? Zinduzue? Hori izango zen, ez da? Guazen borobiltzera gutxi gora bera, 30. Orduan, iparralde, 30. Ya está. Baina orain falta zait longitudea. Longitudea zer zan? Kontuz honekin, distantzia, nondik? Hemendik, zerotik, kasu honetan hemendik, ona dagoen distantzia, hori da beste koordenada, ni jakiteko nora joan barna zen. Non dagoen regla? Hau bada 0, hemen ez, 20, 40, 60 ematen du ezta? Orduan zen 60. Baina 60 norantza. Joan gara arantza, ezta? Joan gara mendebalde arantza. Orduan, mende 60. Eta hau da, orduan ni nahi badut horra joan itxasontzi batez, esan behar diazue, iparralde 30, mendebalde 60. Iparralde 30, mendebalde 60. Pasen egitera beste puntutxu bat. Hemengoa, Australiara, ona, adibidez. Horra nahi du joan. Afari badaukagulako, eta hor elkartuko gara klase guztia. Nora joan behar du? Bale, lehengo, latitude, ipar edo ego, kasu honetan ego. Ego zenbat? Hemen diguna zenbat dagoen behiratu behar dut. Horretarako regla, hemen dago. Bada 0, gutxi gora bera horra bada, 30. Bale. Ego, 30. Eta gero bestea da, ona joateko, hemen dikona, zenbat egin behar dut. Eta non nago? Bale, lehengo, nago hemendik horran joanaz, ekialdera. Ekialde, eta zenbat, behiratu beharko dut, eta pasan 0, tuku, zenbat joan naiz ekialderantza, 140 ematen. 140. Kasu honetan puntu hori non dago, puntu hori dago. Ego 30, eki 140. Eta hemen da bizkoten naztu egin alzareten. Baina ondo bereiztu lehengo teoria. Latitude, distantzia dagoena. 0, paralelotik edo ekuadorretik puntu batera. Longitude, distantzia dagoena. 0 meridianotik puntu batera. Latitudea edo ipar edo ego. Eta longitudea edo eki edo mende. Ariketekin eta erronka txikitsu batzu planteatuko dizuet, eta horrekin nik usteia ikusiko dugula. Ia zelan egiten dugu. Horrengor arte.